Haupa Joseba eguardion, hemen gaude San Juanen, Alabortza puntetako kantinan. Eta, bueno, erakutsiko dizugu pixkat hemen dakaguna, eta gomidatzi zuet hemengo inguruneaz gozatzera. Hemen gaude Jaizkibeleko Magalian, Ulia eta Jaizkibel artean, Pasaiako bokanan. Hor ere dakagu Kalaburtzako kala, herrikoak etortzen zian lehen, oain ja nik uste Gipuzkoa guztia datorrela honea bainatzea. Eta hemen dakagu gure kantina. Leku honek baitu ja 40 urte inguru, lehen hemen famili bate ondu da betidan ikan. Hau zan gehiago merendero bat bezala. Orduan, jendia etortzen zan honea sardinak jatea, gauza klasikona. Eta lehen hori, sardinak zagardua, tortilla eta ensalada. Eta guain, bueno, hori mantendu eta gauza pitxin bat gehiago matitu ere. Kartako hola plater potentenak izatea normalian bakaiu tortilla, kalamarrak, entsaladak, eta gero ere baditu ja kroketak, mejilloiak, gamboiak, pixka denetarik. Gehien ateatzen dana hori da, gero veganontzako ere aukera badakagu, bai guakamolea bai humusa, eta entsalada sinpleak ere. Eta gero bokadilloak ere egiten ditugu. Eta goten geha egun guztian zehar ez dugu izten, goizeko 11:00-tik 9:30 arte. Gure plateri zarra dudarik gabe, sardinak. Jendia beti etortzen da azkenean duela 40 urtetatik anonean sardinak jatea, zik hori izaten da beti gehien saltzen duguna. Eta inbeste sardinataz hitzein eta gero, oain ingo izkizuegu sardina batzuk probatzeko, eta ezagutuko ez duten bengo plateri zarra. Aber zi iruditzen zaizuten. Ni bai naiz, Alabortzako parrilleroa eta sardinak egingo ditugu. 12 sardina razioak ditugu edo bestela dozen ardila. Eta hain ni beti gatza lehenago botatzen dut, hola hobeto geratzen dira. Gatz lodia botatzen ari naiz, kolore politagoak geratzen zaio gero. Sardina hauek bertakoak dira, oso freskoak. Orain itxiko ditut eta parrillan jarriko dugu bere altura onan, ez erretzeko eta ondo egiteko. 5 minutu itxaron behar dira, más o menos vuelta eta vuelta, kolor marroi hartzen du gatzak eta hoi egiten duna da jugoak barruan uzten ditu eta oso goxuak edatzen dira. Egun batean edo egun batean normalean, 50, 60 dozena egiten dituzu bai. Egun oso batean 80, ateratzen dituzu bai. Ogain sardinak prest daude eta vuelta emango diogu. Mira, ikusiko dugu barrutik nola ondo ginean dauden. Eta ja aterako ditugu eta patera jarriko ditugu. Bueno, Joseba, bamen dituzu gure sardinak, espero dugu gustatzia eta badakizute hemen gaude, Alabortza puntetako kantinan, nahi ez zuteneako hemen, zuen zaio ongo geha. Eskerrik asko, aio!